Kaixo, gu DBH bateko ikaslea gara. Gure proiektua, ikusten zuten bezala, zerrategi baten maketa da. Arazoa zen, burdindegi bateko nagusiak azken aldian oso bezero gutxi zitula, eta eskatu zigun erakusleihoan jartzeko aparatu mugikor bat egitea. Baldintzen artean zon, puntu bakar batean erabilita mugitu bertzula, zapata kaixo baten neurriko izan berdula, eta zatirik gehien egurrez egin izatea. Gure proiektua ikusten zuten bezala zerrategi baten maketa. Oain esplikatuko zu pixka nola funtzionatzen duen, bueltak eman bitartia. Biradere bueltak emate izkiogunean, kaja eta zerra, bueltak hastea, hemen hartzen duen pirrika bat zunbidez. Gero, hemen pasatzen badego, aukentzen badego, hemendik ere bai, bueltak emate izkiogunean, eta ondo jartzen bada, abiadura aldatuko da. Eta ikusten zuten bezala, zerra azkarrago dihu kaxa bino. Berez, hemen goian, egur batzuk edo enbor batzuk bueltaka daude urakin, garbitzen, geho, hemen erekitzen zailo zapau, eta enborrak eroitzen juteia, hemen zerrak mozte ditu, eta zerrautxa, hemengo arlan pontatik bere eroitze da, eta bukaderan enborra erdia bikaxakan. Hau izan da guztia eta espero dugu gustatu izan.